Iruñak Pablo Sarasateren heriotzaren 110. urte urrena ekarriko du gogora, haren mausoleoa berrituz eta musikaz, zinemaz eta bisita gidatuez osatutako programa kultural baten bidez. Kalea, aniztasuna, kalitatea eta garaikidearen apostu eginez, 107.000 personek gozatu dute udaran, udalak eskinitako kultur programazioaz. Aurten ere irailaren 21-23 aldezarreko jai batzordeak kolektibo dendari eta bizilagunen laguntzaz, ekimen ugariz betetako programazio zabala eskiniko du San Fermin Txikirako. Aurten gainera 78ko San Fermin Txikitik 40 urte pasatirela ospatuko da. Barkos lehendakariak hezkuntzan berrikuntza metodologikoa bultzatzea nabarmendu du ikasturte berriaren irekieran. Ekitaldia Tafallako Anso 3. handia, Bigarren Hezkuntza Institutuan izan da, 50 urte bete dituen ikastetxean. Gero Abaieko alderdian Uxue Barkos izanen da lehendakari gaia eta Itziar Gomez alkate gaia. 1936ko estatu kolpe militarreko biktima nafarrek Sartagudan jaso dute Nafarroko gobernuaren errekonozimentua. Exekutiboak memoria historikoarekin duen konpromisoa nabarmendu du Barkos lehendakariak legegintzaldiaren ardatzetariko bat bezala. Guazen irailaren 17ko titularrekin. Iruñak Pablo Sarasateren heriotzaren 110. urte urrena ekarriko du gogora, haren mausoleoa berrituz eta musikaz, zinemaz eta bisita gidatuez osatutako programa kultural baten bidez. Iruñako udalak Pablo Sarasate biolin jotzaile eta kompositore iruindarraren 110. urte urrena oroituko du, kultur jardueren programa baten bidez, non musika, zinema eta bisita gidatuak izango baitira eta haren mausoleoa zahar berrituz zenbait kalte bai zituen. Programa irailaren 19-tik asteazkenarekin 23 arte igandearekin garatuko da. Xetasun guztiak prentsaurrekoan azaldu dituzte Hezkuntza eta Kulturako zinegotzi ordezkari Maider Belokik eta Hiri Bizigarri eta Etxebizitzako zinegotzi ordezkari Jose Abaurreak. Pablo Sarasate Navascues 1908ko irailaren 20an zendu zen eta egun hori gogora ekartzeko helduden irailaren 20an 11 aterritan Iruñako udalak bisita bat antolatu du haren panteoi zahar berritura eta ekitaldi horri buru emateko Pablo Sarasate Nafarroko Orkestra Sinfonikoak omenaldia egingo dio. Nafarroko Orkestra Sinfonikoa 1869an Pablo Sarasatek sortua jardunean den talderik aintzinakoena da, nazioko orkestra panoraman eta emanaldiak izan ditu auditorio nagusietan, opera denboraldietan eta nazioko zein nazioarteko jaialdietan. Orkestrako musikariek 12 joko dituzte Sarasatek konposatutako bi lan haren omenez. Udalak Sarasateren omenez prestatutako programa irailaren 19an asteazkenarekin hasiko da, 7an Joaquin Calderón Nafarrak ekoiztue eta zuzendutako El Rey del Violín dokumentalaren proiekzioaz. Calderón Espainiako Zinemako Akademiko izendatu du duela gutxi Espainiako Zinema Arte eta Zientziako Akademiak. Pablo Sarasateren garaia berekoa ez ezik adiskide ere zen Henry Winaiski, biolin jotzaile poloniarraren hilobira egindako bizitak zedarritzen du gerora biolin jotzaile izango den Anna Radomska neskato poloniarraren etorkizuna. Biolinak pizten dizkion jakin min eta pasioak bai eta Nafarroko Orkestra Sinfonikoren kide izateak Sarasateri buruzko ikerketak egitera eramango dute. Ikerketa horren bidez, Anak jendea ezagutuko du eta hainbat toki bizitatuko, bide emango diotenak musikariari buruz aurretik inoiz inork kontatu ezizkion gauzak jakiteko. Ostegunean irailak 20an El Violín de Viaje izenburuko lantegia antolatu da, zeinaren bitartez, ezagutuko baitira Iruñako kompositore eta musikariaren figura bere instrumentuak. Parte hartzaile bakoitzak plastikozko materialekin sortuko du bere bidaia biolin propioa. Lantegia Ana Rosa Sánchezek emango du. 6-7 eta izen emateko epea jarduera hasi eta 24 ordu lehenago arte egongo da zabalik. 5-10 urte bitarteko aurrei zuzenduta dago, heldu batez lagundurik eta 16 toki eskaintzen dira.
Eriotzaren urteurren egunean bertan 8:00 Nicolet Crespoko kontzertu emango du El Violín de Sarasate kanta una vez más izenburupean eta Sarasateren violina joaz interpretatuko dituzte bait obra. Errezitaldia kontzertu aurkezpen didaktiko moduko izango da. Halako moduan non zenbait ohar labur emango baitira Sarasateren Bilumare violinari buruz eta hori jotzeko moduari buruz. Mark Kincaid piano jotzaileaz lagunduta, Nicolet Crespok eskainiko duen programaren barruan Pablo Sarasateren obrak jotzeaz gain, Sarasatek aldizka jo baina hamarkadan entzunez den Bernarden obra bat estrenatuko da. Nicolet Crespo Odoneu jatorriz eusko irlandarra bakarlari gizaritzen da izen handiko orkestrarekin batera bestea beste Filarmonika de la Royal Filarmonika Orkestarekin. Oroimenezko kultur programaren osagarri Debaldeako bizita gidatuak egingo dira kontestable zibiboxean kokatutako Pablo Sarasate Museo aretora. Ona biziten datak eta ordutegiak, irailaren 21an ostiralarekin 6:30 euskeraz. 22an larunbatarekin 11:00 gaztelaniaz eta 12:00 euskaraz eta igandean 12:00 gaztelaniaz. Izena doan eman daiteke kondestable zibiboxen vbikoitza@pamplonaeskultura.es udal webgunean eta 010 telefonoan 948-42-0100ean Iruñaz kanpotik mugikorretik edo telefono operadore baten tarifa 4aren barruan deitzen bada. Museo hau zeinaleen Iruñako udal artxiboaren barruan egon baitzen San Juan Apaiztegi Zaharreko kaperan. 1887an sortu zen musikariak hiriari egin zion dohaintzari esker. Sarien sorta bat instrumentuak, altzariak eta haren beste zenbait objektu personal. Bildumak beste egoitza batzuk ere izan zituen aurrez, udaletxe zaharra adibidez. 2008ez geroztik biolin jotzaile eta kompositorearen ondarea kondestablearen jauregian dago Iruñako udal artxiboan diren partidurak salbu. Pablo Sarasate Museo aretoak gogora ekartzen du Iruñako biolin jotzailearen bilakaera, hainbat etapatan banaturik. Lehen akordioetatik hasi eta lortu zuen nazioarteko ospe edo Sanferminetako kontzertuetara arte. Bertan ikus daitezke askotariko pieza eta objektu personalak, bitxiak erabilera personaleko tresnak altzariak eta antzekoak, errege zein enperadoren eskuetatik jasotako opariak, partidurak eta musika programak. Erakusgai daude alaber ere Bilaume eta Gol Bernard biolinak, Beistein pianoa, Mariano Benjurek egindako brontzezko busto bat eta Jose Llanezesek egindako erretratu bat. Pablo Sarasateren mausoloa zaharberritzeko lanak marbolean zenbait kaltea atzeman ondoren egin dira eguraldi txarrak, alga eta likenen eraso biologikoak eta produktu urratzailez diren garbiketa lanek eragindakoak. Zeinak harriaren gainazala narritu baitute, harria bera gero eta kalteberagoa eginez. Faktore horiek direla medio, gainazal asko zimurtuta zeuden, suontzietan, zutabetan eta zerraldoaren eremu gailendu batzutan pitzadurak ere agertu dira eta volumena galdu da hainbat puntutan. Horrez gain, hainbat austura eta pitzadura zeuden zutabetan aldaketaren ostean, kateek pairatutako tensioa dela eta, kateetan hain zuzen, ereinotz ostoak ia erabat desagertua zeuden, erdoilduta eta margo euskaldi, eskualdia asko zituzten, marmola burdinaren erdoilak tindatua zegoen eta orban hoien sakontasunak asko zailtzen zuen hoiek erabat desagerraraztea. Hori horrela, lan hauek egin dira, oinarriak berdindu eta indartu, zutabe eta suontzietako erdoila garbitu eta pitzadura zein ainguratzeak konpondu eta katetan esku hartu. Azkenik, zerraldoa garbitu da, kostua 30.867 eurokoa izan da. Pablo Sarasate jatorriz Martin Meliton Sarasate San Nicolas kalean sortu zen 1844ko martxoan, aita izan zuen lehen irakasle, Santiago, Koruña eta Madrilen ikasi zuen.
1845ean interprete gaztea jada aur prodigioa ezagun Parisera joan zen beka bati esker eta bertan abiatu zuen bere nazioarteko ibilbidea, 60ko hamarkadan. 13 urterekin Parisko konserbatorioko biolineko lehen sari eskuratu zuen eta bere konposizio propioa jotzen hasi zen. 1860ko hamarkada hasieran Ameriketara joan eta bertako entzuleak limurtu zituen. Itzulitakoan ere Europan arrakasta handia lortu zuen, Alemanian, Austrian, Herbereetan, Errusian, Inglaterran. 80ko hamarkadan mundu zabaleko kritikaren zein entzulen aitzatespen osoa lortu zuen jendez mukuru izaten ziren kontzertuetan. Biarritzen hiltzen 1908ean. Sarasate Iruñaren seme kutuna da 1900garren urtean hartutako erabakiz, naiz eta izendepena ez zen 1902 arte egin. 1903az geroztik biolin jotzailari omenaldia egiten dio hiriko pasealeku nagusitako batek. 1918az geroztik Takonera parkeko monumentu batek eta beste batek Medialuna parkean Nafarroko Musika Konserbatorio Profesionalak ere haren izena du. 107.000 pertsonek gozatu dute udaran udalak eskainitako kultur programazioaz. 107.000 lagunek parte hartu dute udalak udaran antolatu dituen kultur programazio ekitaldi ezberdinetan. Iruñako auzo guztietara iritsi dira ekitaldiak. Arresiak ere estenatoki bilakatu dira hainbat jardueretan. Arresiteko jaialdia auzokale flamenkoa zibibox edo batasunaren privilegioaren 163 aktuazio ezberdin eskaini dira. Hauetariko 15etan soilik kobratu izan da sarrera. Prentzaurrekoa eman dute Hezkuntza eta Kulturako zinegotzi ordezkaria Maider Belokik eta arlo bereko zuzendaria Maitena Muruzabalek. Jendearen erantzun ona azpimarratu dute bi udal ordezkariek. Egunon, lehenik esan San Ferminak bukatzerakoan Iruña ez dela gelditzen, kultura jarraia dugula uda osoan, Uztailean bukaeran auzo kale programazioa eta atardezer Pamplona Iruña Ilunabarrean hasten da, abuztuan Arresietako jaialdia, gero Flamenco on Fire eta azkenik Privilegio La Unioneko programazioa dugula, beraz Iruñako uda, ba, Maiderrek esan duen bezala bai kulturarloan aldatu dela eta beteta dagoela. Azpimarratu ere Maiderrek dien bezala kalea, guretzat kalea garrantzitsuena da, udan aukera dugu hori egiteko eta beraz probesten dugu osotara. Kaleak ematen diguna bada publiko berria jasotzea programazio garaikideetan batez ere ikusi ditugu familiak, aurrak, helduak, zaharrak, denetarik ikusi dugu publiko artean dantza garaikideko oso proposamen bereziak ikusten zintzuk pues normalean ez lituzketen ikusiko, ez? Beraz hori azpimarratzekoa da, baita Ciudadelan ikusi ditugun zirko garaikideko proposamenekin, non familia osoak etortzen diren haiek ikustera, edo Pinpanbileko rock proposamen berezietan eren ikusi dugu plaza beteta eta familiekin. Zentzu honetan ere pizkat azpimarratu, adibidez, pues hori orkesta sinfonika kalera atera zela ere bai. Zentzu horretan ba orain dela asko ez zuela egiten eta hori ere publikoari gerturatu diogu. Kalean ere bai, ba hirian ditugun leku berezia jartzen ditugu nabarmenean eta oso edertasun osoa lortzen dugu bai espektakuloekin eta baita patrimonioarekin. Jaialdi oso guztiak konsolidatu dira, bai publiko datuen aldetik, baino baita ikusten dugulako ohituren aldaketa bat, non
publikoak, jendeak, Iruñako jendeak, baita bizitan etortzen dena, baduen bere buruan, badagoela programazio kultural bat, eta bere eguneko programan sartzen duen. Horrela ikusi dugu nola jendea espektakuloetara denbora askorekin etortzen dela, ez da hortik pasatzen zela, baizik eta bazuela ja bere programan. Eta noski nabarmendu izan ditugula Iruñean oso konpainia onak, internazionalak, gure jaialdi osoetan, asko premio ugariekin, bai adibidez Maduisa Premio Max 2017an, Umore Azokan ere bai, Firatarregan ere bai, edo adibidez Ertza Meeting Point zinek Max Kaleko espektakulo oberena izan zen 2018an. Baita ere, azpimarratzekoa da, Arresietako jaialdian, Frantziako hiru konpainia, Italiako bi, Estatu Batuetako bat, edo Pinpanbilen, Estatu Batuetako hiru konpainia, Japoniako bat, Kanada, Holanda, egun batean izan genituela gure artean. Proposamen guzti hauek, badira bere gira internazionalak egiten, eta beraien parada edo parada bat bai bada Iruña, eta hori ba Iruña hiriarentzako ba plazerra da. Aurten ere irailaren 21-tik 23-ra Alde Zaharreko jai batzordeak kolektibo dendari eta bizilagunen laguntzarekin batera ekimen ugariz betetako egitarau zabala eskainiko dute San Fermin txikirako. Aurten gainere 78ko San Fermin txikitik 40 urte pasa direla ospatuko da. Aurten ere irailaren 21-tik 23-ra Alde Zaharreko jai batzordea kolektibo dendari eta bizilagunen laguntzaz ekimen ugariz betetako programazio zabala eskainiko du San Fermin txikirako. Aurreko egunetan ekimen ezberdin asko ospatuko dira aurrekari bezala, eta aurten gainera 78ko San Fermin txikitik 40 urte pasa direla ospatuko da. Aurreko urteetan bezala aurten ere plaza eta kalekin batera auzogunea izanen da jai eremu bezala. Santo Domingoko baratzetan kokatuko da, eta honen helburua auzoa deskongestionatu eta bizilagunen atsedena bermatzea izanen da. Jai hauetan errespetuz eta gizatasunez parte hartzea eskatzen dute berriz ere, eta aurten bereziki etxe bizitzetako sarrerak errespetatzea eta auzoko gune ezberdinetan ezarriko diren komun publikoen erabiltzea eskatzen dute. Etxe bizitzetan ezarriko diren hau ez da komun bat kartelekin argi dagoen zerbait birgogoraziko dute. Honetaz gain, jai batzordeak festa hontan beste guztietan bezala jarrera eta eraso homofobiko zein matxistak ez direla onartzen gogoraztan da. Ostiral, arratsaldetik igandera goizera arte, Mercaderezeko plazan informazio gune bat egonen da. Pamplona libre de agresiones sexistas, eraso sexistari gabe Iruña aske. Jaiak iragartzearen arduradun herri bozkaz aukeratutako bi kartel dira. Jone Etxarriren auzoak bizirik helduen kategorian eta Eki Iragiren Iturria aurre eta gazten lehiaketan. Auzokidek aukeratutako bi karteletan Marabillas gaztetxea da oinarrizko elementua. Honetan ikus daiteke auzoarentzako proiektu honek daukan garrantzia eta gazte mugimenduak Alde Zaharrean eta bere jaietan daukan implikazio eta indarra. Programazio ostiral goiziko 12:30 hasiko da, korporazio txikiak korazonisten plazatik jaurtiko duen suziriarekin, eta handik kale jira bat abiatuko da auzoan zehar kiliki eta erraldoi txikiekin batera. Ordu bat aterritan Nabarreria plazan 78ko San Ferminen omenez ekitaldi bat eginen da. Urte hartan uztaileko gertakarien eta jaien etenaldiaren ondorioz intensitate handiarekin bizi izan diren San Ferminak izan zirelako, honetaz gain urte urrena hilabetearen 15-tik 29-ra plazaran egingo den argazki erakusketa batekin omenduko da. Programazioak eguerdian ere jarraitzen du herri bazkariekin, eta arratsaldean auzoko kiliki eta erraldoien irtera, Mainueta frontoian egingo den aurre eta gazte eskupilota txapelketarekin. Eta 7:00 Nafarroko artxibategi parean berriki antolatu den auzo argazkiarekin. Honetara bizilagun guzti luzatzen zaie gonbidapena.
Lehenengo eguna afari autogestionatuekin eta auzoan zehar egonen diren berbena eta kontzertuekin amaituko da. Larun batean Dianek irekiko dute programazioa eta honen ondotik aurtengo berritasun bat edukiko da Magdalena Zubiaren ondoan. 12 eta 16 urte bitarteko gaztentzako piraguekin jolasak. Txistorrada merkatuan elektrotxatu garangarekin musika auzoan barna kantuz Orreaga Fundazioak txarangek eta trikitilariek girotuko dute goiza, ordu bat aterdiak arte. Orduan jende gehien biltzen duen jardueraren momentua da Carmen eta Navarreria kaletatik zarren krosa. Eguerdian kaldereteak eta herri bazkariak arratsalde eta gauean auzoan zehar egongo diren kontzertu eta musikaz gozatzeko. Pellejeria txokoan dagoen piparrikak festa dauka jarduera lasaiena eskainiko du bere San Fermin tropikalarekin. Honetaz gain, egun osoan zehar San Jose plazan, persona errefuxiatuen egoeraren inguruko sensibilizazio espazio bat irekiko da. Igandean, Salda eta Dianekin hasiko da eta hauek emango diote hasiera jaietako egun lasaienari. Artisautza azoka merkaderez eta txapitela kaletan Herri Kirolak konpainia plazan. Konbiento bermuta burgoen plazan, San Nikolas taldearen eskutik espektakulua San Nikolas plazan azken hauek ostiral eta larun baten ere ikusi ahal izango dira. Arratsaldean etxeko txikienek hitzarmen berexia dute Santo Domingo aldapan zezentxoen konzentrazioa eta jaietako azken entzierroa txikia ospatuko dira. Bestetako lehenbiziko jarduera pasaden ostiralean egin zen korporazio txikiaren aukeraketarekin. Larun batean xake txapelketa eta programa banaketak izan ziren trikipoteo batez giroturik. Astelenean gaztentzako konbibir en un mundo con drogas tailerra eta asteartean gitarra klase debaldeko euskeraz eta berdintasunaren inguruko tailerra arropa garbiaren kanpainaren barruan hitzaldi eta informazio bulego bat. Euskera ikasleentzako festa bat eta Nafarroko museoaren txoko ezezagunetatik bizita gidatuak dira ostegunerako proposamenak. Honetaz gain, auzogunearen inaugurazioa eta 9 herritatik aurrera kontzertuak. Ikasturte berriaren irekiera honetan, Barkos lehendakariak hezkuntza berrikuntza metodologikoa bultzatu izana nabarmendu du. Tafaiako Antxo 3. handia BHI zentroan edo ikastetxean egin du, 50 urte bete dituen esan bezala ikastetxean. Nafarroko lehendakaria Uxue Barkosek 2018-2019 ikasturtea irekitzeko egindako ekitaldian Nafarroko hezkuntza sistemak ikasturte honetan eraldaketa digitala eta berrikuntza metodologikoa landu beharko dituela nabarmendu du. Ekitaldia Tafalloko Anso 3. handia, 2. hezkuntza institutoan izan da, 50. urteurrena ospatzen duen ikastetxean. Ikastetxeak proiektu parte hartzailea aktiboa eta eleaniztasuna du, eskaintza inklusiboa eta berritzailea eta Nafarroko gobernuak bultzatu nahi duen hezkuntza publikoko ereduarekin oso-osori bat egiten duena azpimarratu du lehendakariak. Ikastetxera iritsi ondoren lehendakariak eta gainerako agintariek eraikin nagusiko instalazioak bizitatu dituzte tartean, lehen mailako derrigorrezko 2. hezkuntzako gelak, eta kurrikulum berexiko unitatearen gela naiz batxilargoko eraikin berria. Ikasturtea irekitzeko ekitaldia estalitako pistan eginda eta 150 persona bildu dira agintarien eta institutuko eta beste ikastetxetako arduradunen tartean. Tafallako Anso 3. handia 2. hezkuntza institutuko ikaslez gain. Institutoko ikaslek osatutako Anso Erregea koroak Nafarroko erreserkia abestu ondoren ikastetxeko zuzendariak Alfonso Uartek eta Tafallako alkateak Arturo Goldarazenak hitz egin dute. Ondoren, Barkos lehendakariak Nafarroko armarria markoan ipinita eman dio ikastetxeko zuzendariari. Barkos lehendakariak zorionak eman dizkio Anso 3. handia institutuari 50 urte betetzeagatik eta urte horietan guztitan garatu duen lanarengatik. Era horretan, nabarmendu du ikasturte hau funtsezkoa izango dela Hezkuntza Departamentuak legegintzaldiaren hasieratik landu dituen plan estrategiko eta programa askotarako.
alaber azpimarratu du aurten eraldaketa digitalari helduko zaiola eta hezkuntza publikoko lehen derrigorrezko bigarren institutuko ikasle guztiek ordenagailu personal eramangarria jasoko dutela. Eraldaketa digitalerako eta hezkuntzaren berrikuntzarako egiten den bidean, Barkosek azpimarratu du funtsezkoa dela irakasleen lankidetza. Eta ildo horretan, esan du Anso Hirugarren Handia institutuko irakaslek parte hartu dutela hizkuntza programan bezalako proiektuetan. Elkarbizitzako lan taldetan, ikastetxearen aldizkarian edo webgunearen garapenean. Guztiak ere eskola komunitatearen bizitasunaren adibide dira, esan du. Horrez gain, Nafarroko Gobernuko Hezkuntza Departamentua diversitatea hartatzeko plan estrategikoan egiten ari den lana nabarmendu du. Izan ere, horren bitartez desgaitasuna duten ikasle nafarren 180ak gela arruntetan ikasten du. Eskolae baterako hezkuntzako programa landu da. Eskola jazarpenaren aurrean esku hartzeko eta prebenitzeko laguntza programa eta gaitasun pedagogiko didaktikoa hobetzeko programa ere bai. Hoien guztien helburua da ikasteko prozesuak egungo munduko premia aldakorretara egokitzea. Ikuspegi inklusibo eta berdintasunezkotik eta ildo horretan hezkuntza publikoak aukera berdintasuna bermatu behar duela adierazi du. Ikasturte honetan Nafarroan 78.500 ikasle hasi dira eta hoiei kalitatezko hezkuntza bermatzeko bete beharra du Nafarroko Gobernuak ikuspegi komunitariotik eta horretan familiek eta inguruneak funtsezkoa papera betetzen dute azpimarratu du lehendakariak. Helburu horretarako eskola publikoak berrikusten ari gara berrikuntzan, berdintasunean eta inklusioan oinarritutako hezkuntza nahi baitugu. Tafaiako Anso Hirugarren Handia bigarren hezkuntzako institutuan Nafarroko erdialdeko bigarren hezkuntzako instituturik beteranoena da. Erdialdeko hainbat herritako 650 ikaslek ikasten dute. Hala nola Tafaia, Artaxoa, Larraga, Berrintzana, Miranda Arga, Mendigorria, Pitilla, Solite, Usue eta Barasoain. Bete berri duen mende erdi honetan institutuko gelatik 4.000 ikasle baino gehiago igaro diraia da. Geroa Baiko alderdian Usue Barkos izanen da lehendakarigaia eta Itziar Gomez alkategaia. Errepikatu eginen dute Geroa Bairen bi hautagaiek Usue Barkos izanen da Nafarroko Gobernurako lehendakarigaia eta Itziar Gomez berriz Iruñako udalerako alkategaia. Larun batean amaitu zen epea alderdiaren primarietan hautagaiak aurkezteko eta bi hoiek baino ez zituzten aurkeztu. Bihar emanen dio zerrenden batzordeako niritzia bi hautagaiei eta ondoren jarraimen batzordeak berretsi beharko du. Gobernurako hautagaitzen kasuan beharrezkoa zen Eusko Alderdi Jeltzalea, Atarrabia taldea, Zabaltzen edo Atxiketako taldetako baten babesa izan behar zuen gutienez, herriguneena edo 15 Geroa Baiko kiden babesa. Elebiduna behar du izan hautagaitza aurkezten duen horrek. Iruñeko udalerako hautagaien kasuan koalizioa osatzen duten 4 talden babesa ezinbestekoa du izan eta hiriguneko 10 kideren nagutienez. Ezinbestekoa da kasu horretan ere hautagaia den pertsonak euskara eta gaztelania jakitea. Gobernurako eta Iruñeko udalerako hautagaiak ezagututa orain gainerako herri eta hirietakoak ezagutaraziko dituzte. Esate baterako Ego Esibar, Altsasu, Zizur Nagusi eta bestelakoak. 36ko estatu kolpe militarreko biktima nafarrek Nafarroako gobernuaren errekonozimendua jaso dute sartagudan. Usue Barkosek legegintzaldiaren ardatzen artean eksekutiboak memoria historikoarekin duen konpromisua nabarmendu du. 1936ko estatu kolpe militarreko biktimen 300 senitarteko baino gehiagok Nafarroko gobernuaren errekonozimendua eta memoriaren ordain instituzionala jaso dute larun bat honetan Foru Exekutibo lehendakari Usue Barkos buru izan duen ekitaldian. Ekitaldia Sartagudako memoriaren parkean egin da. Ekitaldian erakunden ordezkaritza zabala bildu da, hala nola parlamentuko lehendakaria Ino Aznarez, garapen ekonomikoko lehendakari ordea Manu Ayerdi, herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako konseilaria Ana Ollo, Kultura, Kirola eta Gazteria departamentuko konseilaria Ana Herrera eta Sartagudako alkatea Paolo Albanese memorial kartetako
eta Nafarroko herri ezberdinetako hainbat ordezkariz gain. Unerik unkigarrienean ekitaldian Josefina Camposek, Aurea Jasok eta Julio Sesmak esku hartu dute kolpe militarreko biktima Nafarren familien ordezkaritzan. Nafarroko lehendakariak ekitaldira hurbildutako biktimen familiak agurtu ondoren pertsona haiek guztiek eta haien senitartekoek jasandako indarkeria aitortzeko eta erreparatzeko 2015az geroztik Nafarroko gobernuak hartutako konpromisoa nabarmendu du. Aldaketaren politikak eremu ezberdinetan nabaritu dira eta memoria historikoari buruzko lana ezbairi gabe hoietako bat izan da. Nafarroak ezin zuen gehiago itxaron indarkeriaren injustizia inbeste jasan zuten familia haiek guztiak aitortzeko eta erreparatzeko lanean dagokion erantzukizuna gobernuak bere gain hartu arte. Beraz memoria gure lanaren angelu arrietariko bat izan da, esan du lehendakariak. Era berean, berretsi du jasandako indarkeriaren errekonozimentua erakundek duela aspaldi erantzun beharreko zorra zela, baina orain iritsi dela. Gure lurraldean gertatu zena aitortzea eta gogoratzea suspergarria izen eta da, horrela nahi dugu behintzat familia bakoitzarentzat banako mailan hartuta. Eta horrela da ezbairi gabe, Nafarroko gizarte osoarentzat oro har. Baina gertatu zena aitortzea eta gogoratzea batik bat bidezkoa zen eta da. Lehendakariak bereziki aipatu nahi izan ditu Nafarroko 41 herritan, batez ere Erriberakoak 1978 eta 1980garren urtea artean gizarte zibilaren ekimena hartu zuten pertsonak. Erakunden babesi gabe, desobiratze goiztiarrak deiturikoak bultzatu zituztelako. Parte hartu eta lortu zenutelako duela 40 urtea inbeste herritan zuen erabakiz eta erakunden babesi gabe, Nafarroko familia askorentzat hainbeste adierazi duten desobiratze goiztiar haiek egitea. Desobiratze goiztiar haiekin kasu askotan hileta jendetsua burutu ziren. Panteoiak egin ziren berreskuratutako gorpuzkiak hilobiratzeko eta hietan biktimen izena jasotzen zituen plaka bat jarritzen. Denboraldi hartako lehen desobiratzea 1978ko martxoaren 5an egin zen Martzilan. 21. mendeko lehen urteetan memoria elkarten aleginarekin desobiratzen bigarren etapa abian jarri zen, irizpide zientifikoarekin eta antropologia forenseko teknikak eta DNA analisiak aplikatuta. 2015 urteaz geroztik Barkos lehendakariak bere hitzaldian azaldu duen moduan, Nafarroko gobernuak bere gain hartu du biktimak eta haien familiak aitortzeko eta erreparatzeko lanaren lidergoa. Memoriaren inguruko politika publiko berriek gobernuaren uste osoaren emaitza dira, baina posible izan dira baita ere urte hauetan guztietan memoriaren garra bizirik mantendu duzuen familiei eta elkartei esker. Are gehiago, familiek lezioa eman diguzue zuen adore eta zuen mezuarekin, hau da memorian eta egindako injustiziaren oroimenean oinarritutako bizikidetza mezua. Mezua gizarte hobea eraikitzeko gogoarekin adierazi du Uxuek. Halaber, gobernuko lehendakariak azpimarratu du 2018garren urtea balio simboliko handiko urtea dela, hainbat urte muga aldi berean gertatzeagatik. 5 urte memoria historikoaren foru legea onartu zela. 15 urte Nafarroko parlamentuak aitorpena egin zuela. 1936ko estatu kolpe militarra zela eta fusilatutako herritarren aitortza eta erreparatze moralaren alde. Ezkabako iesa gertatu zenetik 80 urte eta lehen desobiratze goiztiarraren 40 urte. Amaitzeko Uxue Barkosek ziurtatu du urtemuga horiek guztiak bultzatzen eta azaltzen dituzten arrazoi erantzun emateaz gain, memoriarekiko eta biktimekiko konpromiso instituzio gorenak guztioko ordezkatzen gaituenak hartatua izatea inbeste denboran eskatu duten personei batez ere erantzuna ematen dieten politika publikoak garatzen ari dela Nafarroko gobernua. Eta azkenik ondorengoa berretsi du. Gobernu honek memoria defendatzen tinko jarraituko du, iaz Gursen egin nuen moduan aitortzeko eta erreparatzeko memoria
elkarrekin bizitzeko memoria, errespetatzeko memoria, ez ahazteko memoria, eta gertaera tragikoiek berriro ez gertatzeko memoria aldarrikatuz. Ekitaldia goizeko 12:00 hasi da Nafarroko bandera eraginaz eta Gaiteroen bandak Nafarroko erreserkia interpretatuz. Ondoren, Paolo Albanesek hitz egin du, Sartagudako alkateak eta jarraian, lekukotza eman dute Josefina Camposek, Aurea Jasok eta Julio Sesmak, biktimen familien ordezkaritza gisa. Ekitaldieri amaiera emateko lehendakariak hitz batzuk esan ditu. Sartagudako Victor Makua dantzariak aurrezkoa dantzatu du, Nafarroan eraildako 3.000 izen baino gehiago jasotzen dituen hormaren aurrean, parkean eta lore eskaintza egin dute. Goizan zerua laino gutxikin, arratsaldean lainoak ugarituz joango dira eta arratsaldearen bukaeran zaparrada trumoitsua bota ditzake. Baliteke zenbait tokitan handiak izatea edo txinkorrarekin batera botatzea. Hego ekialdeko haizea ibiliko da, temperaturan nahikoa igoko da. Asteartean zerua tarteka lainotxo egongo da bereziki goizaldean eta arratsalde gau partean. Orduan, zaparrada ertainak eta trumoitsua bota ditzake. Hego ekialdeko haizea ahula ibiliko da, temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maksima gutxi edo nahikoa jaitsiko dira. Iruñak Pablo Sarasateren heriotzaren 110. urte urrena ekarriko du gogora, haren mausoleoa berrituz eta musikaz, zinemaz eta bisita gidatuez osatutako programa kultural baten bidez. Kalea, aniztasuna, kalitatea eta garaikidearen apostu eginez, 107.000 personek gozatu dute udaran, udalak eskinitako kultur programazioaz. Aurten ere irailaren 21-23 aldezarreko jai batzordeak kolektibo dendari eta bizilagunen laguntzaz, ekimen ugariz betetako programazio zabala eskiniko du San Fermin txikirako. Aurten gainera 78ko San Fermin txikitik 40 urte pasatirela ospatuko da. Barkos lehendakariak hezkuntzan berrikuntza metodologikoa bultzatzea nabarmendu du ikasturte berriaren irekieran. Ekitaldia Tafallako Anso 3. handia, 2. hezkuntza institutuan izan da, 50 urte bete dituen ikastetxean. Gero Abaieko alderdian Uxue Barkos izanen da lehendakari gaia eta Itziar Gomez alkate gaia. 1936ko estatu kolpe militarreko biktima Nafarrek Sartagudan jaso dute Nafarroko gobernuaren errekonozimentua. Exekutiboak memoria historikoarekin duen konpromisoa nabarmendu du Barkos lehendakariak legegintzaldiaren ardatzetariko bat bezala.